Nire pertsonarik gustukoena Argizaurren izen da. Animaliak asko gustatzen zaizkidalako. Ni naiz Peruren iritzi berdinekoa, eta nire pertsonarik gustukoena izen da Argizaurrin, liburuetan nik ikusi dudalako oso gutxitan saguzarrak harremantza hainaren gizakiekin. Bigarren, ze pertsona kenduko zenuke historiatik idazle abestina? Nik ez kenduko bat personaje guztiekin beraien historia kontatzeko eta dokumentuz historia oso jarraitzeko eta estudioz matuketeko dire importante personaje. Ni nire iritzikoa naiz, pertsona guztien liburuaren bati garrantzitsuena dutelako eta horregatik ez nuke inosketuko. Nik enduko hemen Andoni, hiru mosketarietako bat, ze ez da ia inoiz agertzen da ez dugu inoiz itzen. Nik hiru mosketaria ez daukate garrantzi handia. Nik enduko neban Ilariren aita baz. Barik liburua ez delako asko aldatzen. Nik pentsetan dutan eta Marlenen berdin da, kenduko anomen hori izango Agate eta Agate barik esan egongo esan deskubritzeko. Eta nik Alinen eta Sariren berdin pentsetan dut, zergatik historian Ilari nintzen dute eta azten dire euretaz barri eta esaten guzteko eta hori. Hirugarren, irakurri dituzun gertakizunen artean, zein da zuretzat harrigarriena? Agate jarria putzen duena. Izan ere jarria putu zuelako saguzar bat hil zuelako eta gainera gero Ilari mutazio nahi. Nik Ilarek bilaia tutelari hitz egiten zuenean izan da ze Ilarek auskatzeko arazoa dituenez da harrituenaz. Nire gela guztia irakustea. Nik uste duen saguzar eskotuko zuen. Niri harritu dozten Panpinaren kapitula ez nolako espero. Niri harritu dozte Malenen berdin, Agatek apurtu dauenean Loreontzia, saiatu da hiltzen saguzar bat, liburu bat egaz, baina apurtu Loreontzia eta izan ere Agate bera da saguzar bat harritu dozte. Ni Malen eta Martin iritzikoa naz eta ez dekote zizkitzeko. Ni naz Peru iritzikoa, izan ere azkitegia eta garien bat eta garien alde gukin beste pertsona bat olan Panpin bat ikeko minbera eta Irakurri dituzun gertakizunen artean, zein aldatuko zenuke? Nik aldatuko nuen Ilareren aita maitemintzea Agate bat, ze Agate da zauzarra. Nik aldatuko nuen gelari ez irakustea eta eskutatu ukin zuen. Nik erdeban aldatuko zen, ze horrela liburua oso ondo da. Ni naz Peruren iritzikoa, nire ustez, gertakizun guztien dute oso landuak eta oso politak. Eta ni trasteroan aurkitzen dudan saguzar ama jartzen dutela hiru mosketariak zigarro bategaz eta niri hori esate atsegin nahi du ditu. Esate ditu. Nina zarien iritzi berdinikoa ze ez da oso polita aurkitzea saguzar bat hola ze animalikari ez dago erabatatzen eta nintzartu. Argizaurrin joaten denean kenduko nuke oso tristea delako eta Ilari asko aurketetan diolako bere lagun bat izan ezela. Irakurketan bildu duzun informazioaren bezala kode gehitu nahi duzu, aipatzu zure ikuspena. Testuak agian hobeto ulertzeko irudi gehiago jartzea eta historia inbestez mozteko kapitulu gutxiago jartzea edo kapituluak luzeagoak izatea. Azkenekoa, orain arte irakurritakoa kontuan izan da, zer amaiera emango zenuen historiari? Nire ustez Agate etxetik joango da eta harrapatuko dute, eta hiru mosketariak hilko dute. Ondoren, Ilari bere arazoa aurrera botako du eta ez du okingoa auskatzeko arazo handirik. Hortaz aparte, bere ama aski izango da eta ez du inor kontrolatuko. Saguzarra bere lana egin duenez joango da beste familia batekin laguntzea eta Ilari Nikole lagunduko dio.
bere aita konturatuko da Agate pertsonatzailea izan zela. Uste dut Hilaren bere arazoa gaindituko duela, baina ez Agateri esker, baizik eta Nikole eta Txorriri esker. Eta denok batera, Hilare, Nikole eta Hilaren gurasoek Agateri gaindituko dute. Nik uste dut Hilare eta Nikole sartuko dela Agaten etxean, topeko dutela Hilaren familia olatxote bat zegoen, eta kenduko dutxela eta Hilaren ez dela daukiko gehiago ahoskatzeko arazorik. Hau izan da gure tertulia eta espero dut gustatu